Errutina jasaio Eko bizitza bakarra Da ez etxi Nekatua gaudelako Betiko modu Namestu ello gau Ez dela bilege Erdikan ez dele Uatea Bondala gala Ua Haupa ekipo, ongi etorriak Amaikan persaiora, aurreko saioan ezagutu zenituzten nire iazko komeriak eta gora berak, gaurkoan Errotxape auzoan gaude, EZten, eta antzaz horrenbesteko garrantzia ez duen elementu baten inguruan arituko gara solasean. Koltsoiak, lo egiteko ezibestekoak. Goazen barrura. Arratsaldeon, Edu, zemuz! Apa, Simon, ongi. Arratsaldeon, zemuz dizuna, ongi? Ongi, bai, hemen lanean. Non gaude? Non gaude, pues, gure espumazko tailerrean. Hemen, bueno, gure obrak egite ditugu espumekin. Izugarrizko kolore pila daude mendik? Bai, hori da, bai, el mundo de color. Bai, eta hori, ikusi dugu igual pizket nola hasi genuen edo nola hasi zen. Bai, ze iruditzen zaizu balin eta zuzenean, tailer barrura bagoa zen eta kolore artean azaltzen dizkidazun gauza guzti hauek. Vale, perfecto. Venga, vale, goazen. Bueno, Edu, non gaude? Kokatu pixka bat ikusentzulea. Vale, pues, Antsoainen gaude, betidanik egon gara hemen, Antsoainen, beti Uriñetik hurbil. Eta, bueno, pues hau da gure lekua, gure lan lekua. Eta, bueno, hasi ginen ja historianekin hasi zen nire osaba igual duela 50 urte. Ostra. Ja, bai. Osa, denbora atzera inbarra dugu, orduan. Bai, hasi zen beste bazkidekin espuma mozten. Eta bueno, denborarekin, pues, ni adibidez hasi nintzen nire ikasketak bukatu nuenean, ikusi nuen historiari bezala etorkizuna handia nuela izango, eta horregatik hasi nintzen lanean hemen. Eta garo arte. Deskantsuarekin harremana du honek, zuek lanean deskantsurik hartzen alduzue? Ba, koizean, bai. Eta normalean, furgoneten munduan, azkenean Amaikan persaio hontan, furgoneta munduan ari gara gora eta bera, lehen komentatzen genuen oso itxura aldetik igual, ez da, horren ikusia edo horren polita, baina ezinbesteko garrantzia du hemen atzean dugun guzti honek, ez? Bai. Ze garrantzia du edo, zergatik da garrantzitsua hemen dugun guzti hau? Hemen ikusten duzun bezala dena kolorez beteta dago eta kolorez desberdinak, ez? Eta guretzak, karo, densitate desberdina diferentziatzeko importantea da koloreak. Adibidez, horia da bajuena eta gero, joaten da urdina, berdea, eta kolorea markatzen dute hori. Orduan, dentsitatearen arabera gogortasun maila bat edo bestea egiten duzu. Claro, eta zuk ze iritzi duzu adibidez azkenean, furgoneta batean egia da azkeneko ukituak oso politak izan barra direla, funtzionalak izan barra direla, baina egia da egunaren eren bat lotan ematen dugula, ez? Orduan, honek garrantzia edukiko du. Bai, importantea da, bai. Eta gainera, furgoneta batean espazioa oso importantea da, ez? Txikia dira eta ezin dira oso koltsoi potolak egin, ez? Orduan, normalean egiten dira 8 eta 10 zentimetroak, eta orduan densitatea izan behar da ona. Claro, hori beste kontua da, normalean etxeko koltsoiek badute tamaina bat, ez guztiok igual buruan dugun etxeko koltsoia, baina zuek lortu beharra duzue espazio gutxiagoan eta gogortasun antzeko edo prestazio antzekoak eskaini beharra dituzue, nola egiten da hori? Hori espumak berak eskaintzen dizu edo? Bai, claro, holako zentimetroetan mirariak ezin dira egin. Eta orduan erabili batzu koltso densitate on bat, ez? Bestela, hasieran oso erosoak dira koltsoia, baina laizteria egiten du zoulo eta ez du rekuperatzen. Claro, behin nolabait olgura hartu duela, horrek ez du berri gogortasun. Zapaltzen dira eta ez du, bai. Vale, eta zuek soilik kanper munduarekin egiten duzue lan, edo zenolako lanak egiten dituzue batik bat? Bueno, koltsoiak egiten dugu denetarik, etxerako koltsoiak ere egiten dugu. Askoz jende asko etortzen da adibidez bere kojinekin, aldatzeko, denborarekin zapaltzen dira eta esertzen zara, ez daude bat ere oso egoten. Eta etortzen dira kojinekin eta hemen aldatzen dugu dena. Ados. Eta zenbat egiten duzu lan hemen? Izugarrizko espazioa da, eta komentatzen zenbat pertsonek egiten duzu? Bai, 6 pertsona gaude hemen. Hemen tailerrean Xabi, Javi, Unai eta Goian Bineska, Kontxi eta Anabel
dira fundak egiten dituztenak. Bale. Ze, karo, koltsoia egiteaz aparte, edo demagun nik furgonetarako koltsoi bat nahi dut, hemen koltsoia egiteaz aparte, fundak ere egiten dituzue? Bai, egiten dugu dena hemen, bai. Bale. Hemen ikusten dut hor zerra bat, gora eta bera, zera, esponja bloke bat, hori martxan ikusteko aukera... Bai, noski, bai, bale. Bueno, Edu, azaldu diguzu pixka bat, non gauden, ikusi ditugu dentsitate ezberdinak, eta bloke hauekin, orduan zitezue, nora eramaten duzue lehenengo blokea, hemen ikusten dugu? Bai, etortzen dira bloke potoloak ikusten duzen bezala, eta gero jartzen dugu hemen makinan, eta nahi dugun neurrian mozten ditugu, bai, ikusiko duzu nola gelditzen den hemen, ja, hau ja. Hauek ja izango lirateke koltsoi individualak. Hori da. Dagoeneko zuek bezeroak badituzue neurri hauek eskatu dizkizuetenak edo estandar batzuk dira zuek? Batzutan mozten dugu estandarrak egiteko edo neurria ere. Eta gogortasun aldetik esan duzu horia kolorea zela dentsitate gutxien zuena, eta gogorrena ze kolore du? Gero, karo, densitateen barruan dago biguinak eta gogorrak. Adibidez, 25 eta 30 kiloko densitatean badira hori, gogorrak eta biguinak. Gogorrena izaten da laranja hori, da 50 kilo. Bale, osea, orduan, dentsitatea eta gogortasun ez datoz bat? Ez datoz bat, ez. Karo, ez ezberdintasun dago, nik igual kasartu dut, Bai, jendea okertzen da, bai. Badira espumak oso gogorra direla, baina dentsitate gutxikoa. Hori esan nahi du, hasieran mantentzen direla ongi, baina gero ja erabiltzerakoan egiten dizu zulo hori eta ez du errekuperatzen. Eta hor nabaitzen da dentsitatea eta pisuan ere, oso alina dira. Bale, durabilitate aldetik ez, iraunkortasun aldetik... Bale, jo, pues ni zeharon hasian nengoen, de hecho, lehen komentatu dizut, duela urte pila bat ona etorrian nintzela, nuen aurreko furgonetarekin, hemen egindako koltsoi bat banuen, eta zeharon ahaztua dentsitate eta gogortasun. Bai, jendea nazten da mobida horrekin. Bai. Eta hemen eduki duzuen bilakaera, esan duzu, 50 urte daramazkizue hemen koltsoiak egiten, ez? Zer nolako bilakaera nabaritu izan duzu? Ezak, volumen aldetik, edo gauzak egiteko azkeneko ukitu aldetik, ze evoluzio ikusi duzue? Bueno, aldatu da asko, lehen furgonetai buruz ari gara hitz egiten, eta furgonetekin hasieran eramaten zutena koltsoa ziren mendizaleak, lau surfero eta deus gutxi. Osa, normalean jendea ez zen furgonetak joaten. Pandemia aurretik, pandemia ondoren, aldatu ziren gauzak asko. Eta, bueno, jendeak bere furgonetakin nahi zuen bere leku propioa bidaiatzeko eta aldatu dira gauza asko bai. Eta horrek azkeneko ukituetan, hemen ikusten dugu kolore bakarrekoa, edo dentsitate eta gogortasun bakarrekoa dela, baina badituzue hor, ez dakit, kontesa moduko, kolore ezberdinetako horiek. Bai, hasieran egiten genituen dena hemen, ez? Hori daia espuma bizkoarekin nahaztuta. Eta lehen egiten genituen dena hemen, mozten genituen blokeak, gero beste aldetik bizko, itxasi, moztu eta orain, bueno, ja ekartzen ditugu ja fabrikatila egina. Bale, eta bizkoa berez, karo, itxuraz, osea, hemendik ikusten bali baduzu, eta ideiarik ez bali baduzu nire kasua den bezala, badirudi gogortasun edo dentsitate ezberdin jauten bi espuma elkartu dituzuela. Bai. Horrela da, edo bizkoak baditu beste propietate ezberdin batzu? Bai, espuma bakarrik jartzen baduzu eta are gehiago egur baten gainean da gogorra. Bale, orduan bizkoak zer ematen dio? Ematen dio koltsoi puntu hori, goxotasun puntu hori. Moldatzen da hobeki, korputzari. Eta nabaitzen da pilo bat, jartzen zu eskua eta ez duzu mugitzen espuma gainean. Eta bestelaz, bizko hartzen dizu forma eta, bueno. Bale, oza, lo hartzeko eta deskantzatzeko asko ze... Hori da, bai, nabaitzen da pilo bat, bai. Bale. Zenbat denbora iraun dezake bere kalitatea edo eskaini behar duen kalitate hori eskaintzen, gutxi gora bera? Hombre, normalean nolako koltsoak ez dira egunero erabiltzen, ez? Eta horrexegatik izaten dute bizi luzea. Bai, dentsitate ona jartzen baduzu, 10 urte, segurazki. Eta gainera hasieran izaten dira gogorrak eta gero denborarekin moldatzen dira ongi. Eta, bueno, dira nahiko erosoak. Bale, orduan, bezeroak kontuan hartu beharrekoa, bada zenbateko erabilera eman behar dion, epe luzean ze bilakaera eduki dezaken material horrek, eta ados. Eta gutxi gora bera, horrela prezio aldetik hitz egiten ariko bagina, gutxi gora bera zenbat kostatuko litzaioke pertsona bati hemen estandarra den, ez dakit, telau, trafik, estiloko...
eurotik gora egiten aldira koltsoia. Ja, bizkolastikarekin, pues ja 200 edo lako zerbait izango ja, bai. Fundak barne. Fundarekin eta 2-3 zatitan eta bai. Flipatu egin dut, tarta de dos gu, estilo bizkolastika horiekin. Igual bagoaz Xabiren gana berak azaldu eta erakusten digun zuzenan ikusi alizateko, ez? Oso ongi. Guazen anintzen. Venga, guazen. Venga. Bueno, Xabi, atxaldeon, gizona, zer moduz? Ongi, hementxe, lanean. Ongi, topera. A ber, orain atxeden pixka bat hartzen dugun, hemen aurrean ditugun hiru hauekin. Bai. Ze daukagu hemen? Ba, kasu honetan badauzkagu, egina ditugun espuma eta bizkoa itxasita ditugun espuma batzuk. Kasu honetan 6 zentimetro eta biko espuma eta bizkoa, 7 gehiru eta 10 eta 5-koa. Hauek egina daude, ekartzen dute fabrikateia eginak. Jo, zuek hemen forma mozketak egingo zenizkiete. Mozketa, bai. Ditugu mozketa desberdinak egiten ditugu, bai. Eta ze alde egongo litzateke, erosotasuna bakarrik izango litzateke legoken aldea? Bai, hori urdu eta lodiera gehiago izan, komodagoa da. Txeko koltsoia dituz, adibidez 20koa dira, 20-25 zentimetro, hori loditasuna horrekin jokatu dezakezu, eta komodotasuna hori Eta bizkoak adibidez, bizkoak du garrantzi gehien hemen? Esan nahi dut, nik azkenean, hau izango balitz nire furgonetako koltsoia, honek ikusten duzuen bezala, hartzen du nire eskuaren itxura hartzen du, baina orduan, honek absorbitu egiten baldin badu nire pixua, beko honek ze demote egiten ari du? Bizkoa bete behar du, bere base bat behar du, espuma base bat behar du. Bizkoa bakarrik ez den da jarri. Jarri behar duzu base bat, gogortasun desberdinarekin. Kasu honetan, normalean guk 30 kilokoa jartzen dugu, suabean, badago gogorran, eta suabean guk jartzen dugu 30 suabean. 30 suabean? Bai. Zergatik suabeantaz gogorran? Gogorrago da. Igual bizkolastik, bizkoak egiten dizu lanak. Bizkoak egiten dizu, baina baseak gogortasun hori ematen dio espuma berdeak, 30ko kilo gogorrak. Vale, eta lehen komentatu du, gogortasunaren arabera, behin zuloa edo behin zure forma hartua duela, ez duela berriro hartzen. Bizkoarekin berdina gertatzen da? Hau da, bizkoak badu ere kaduzidadea, esan nahi dut. Honek itxura hartzen du, ez? Nire eskuarena edo nire gorputzaren hartuko luke. Helduko da momentu bat zeinetan elitzateke berriro bere formara bueltatuko? Urteak pasatuko... Azkenean bada... Bai, aguantatzen du. Bizkoak urte asko aguantatzen ditu. Baina azken finean, espuma ere bada, ez? Oso espuma mota bada? Desberdin beste espuma klase bada, ez da egitea, beste hori badauka, beste funtzio badauka, espumarekin desberdintasuna. Osa, nahiz eta itxura zantzekoa izan? Bai, desberdintasuna dauka, bai. Bale, zenik bere garaian ez, oain furgoneta berri hartu nuela, esan nun, lehenengoan ez bezala hartuko dut, bizkoa eduki dezala, eta esaten nun, ez dakit zergatik egiten diren horrelako aldaketak, baldin eta bizkoa baumen bada, ez, el sumun, jarriko jot dena bizko, baina ezin da jarri, ez? Ezin da, base bat behar duzu, bartelako. Zuk aukeratu behar duzu, ze gogortasuna nahi duzun, azpian jartzea. Beraz, bezeroa etortzekotan, eta kasu honetan 3 aukera hauek eskaintzean, prezio aldetikan eragin eukiko du, bizko gehiago jarri? Bizkoa, adibidez, espuma honekin adibidez, igual da 3 aldiz garestiago. Espuma 10 zentimetro eta 3 zentimetro, kasu honetan 3 zentimetro bizkoa, prezioa berdin izaten da gutxura bera, 3 aldiz, 4 aldiz garestiago izaten da bizkoa. Baina, gutxiago jartzen da baita. Ez da jartzen, asko bezala normalean 5 zentimetroko bizkoa jartzen dugu. Eta ja da, koltsoia, elegante bat, ja, deskasatzeko, ongi deskasatzeko asteburua, oporrak. Bai, osea, kaina edo erabilera handia ematen dion pertsona bati gomendatuko zen. Bai, pixu handiko bati, edo, komoditatea, eta pixu handiko bati. Hau izan zatek erosoena, eta hau xumeena edo? Bai, xumeena edo, azkenean, honek 8 zentimetro ditu adibidez, ez dakazu... 8 osora, ez? Osora, gehibikoa. Jende, kamioneta txikia etortzen denean, ez duzu tokiri handirik logiteko. Alakoa jartzen bai duzu edalakoa? Asko nahi, bat dirudi gutxi dela, baina 2 zentimetro notatzen da.
Osa, ja, 15 izango zen ja, sartu barko zeinateke ja presioan. Eta furgonetan posible balitzolan neurri tarte horiek inportako ez balute, ze da gomendagarriagoa? Diru apur bat aurreztu dalako hartu, o erdibideko hau? Estandarran, normalean nik esaten diet, alba duzu zazpige iruko hartu hau baino, eta prezio asko ez da aldatzen ez da. Eta gutxi pixka gehiago gatik kasi komenigarria da, pixka bat, lodiago, bai, kasu honetan, zentimetro bat bizko eta espuma gehiago jartzea. Ba, ikusi dugu hasiera-hasieratik ez, bezero bat ona sartzen den unetik, zelako harrera egiten duzuen, zenolako lehen gaia duzuen, ikusi dugu ere mozketa. Aukerarik legoke hau bere azkeneko produktu, azkeneko emaitza zelako ikusteko? Bai, baduzu hori badaukagu hor espuma bat mozteko, eta hor baditugu 115ko kasu honetan estandar batzuk, direla 3 zatitan egiten diren estandar bat. Vale, hau 115ko zabalera, eta 180ko kasu honetan luzera. Badago beste bat 120, 180, eta beste bi daude 155, 180, eta 150, 2 metro. Hoi, 180 barkatu. Bai, oza, que, bueno, txikiena badaukagu hor egiteko, oza, que nahi baduzu, joan gaitezke eta egin dezakegu. Bai. Tira ba. Xabi, ni bisita etorri eta lanean jarri da zue. Hola da ba. Baina. Zenbatean inbar da mozketa, a ber? Ba, kasu honetan, 115ko estandar bat daukagu, eta, bueno, lanbezeko mozketa 115 moztuko dugu, 120 du, 5 zentimetro kendu barko dizkiogu. Holaxe, 115 zuko keia eman, Ba, lasai. Bale, oso ongi orain, makina martxa jarriko dugu, berde eman. Bai, eta kutxillarekin kontuan ibili. Bai. Eskua behar ditugu. Jarri nobezu esku bat, venga. Aurreraka. Aurreraka, venga. Bi aldetara egingo dugu? Bai. Joanarekin. Joan eta orain gero etorri baita. Vale, hortxe. Bueltan, oso ongi. Está, aurreneko koltsoia prestatzen. Bueno. Bizitzako aurreneko koltsoia prestatzen. Bueno. Hau egina. Vale, orain hau ja, botako dugu. Itzalingo dut edo? Ez, ja hurrengo 3 mozketa egin barko ditugu orain. Vale. Vale. Karo, hau gero dolesteko ingo ditu. Dolestuta, bai, gero dolestuta, hone 2 metro ditu, dolestuta 60 zentimetrokoak dira, zabalera. Kasu honetan, 180 dituelako. Orduan, 60an jarriko dugu orain makina berriro. Neurria, hementxe. 60an. Bai, 60an. Hola, eman sasoia. Ibiltzeko. Hortxe, apurtxoa gutxio, hortxe. Vale. Hartu, eta venga, mozketa berriro, berdin. Harutza. Venga. Eman eguna. Vale, kutxillarekin kontuan ibili. Bai. Claro, batzuk deskantzatzeko, beste batzuk lan inbarra. Izan behin kaungi dago. Claro, oain ja 60an jarria dagoenez. Berri, egina dago, bai, hori itxe. Hau zuzenean, onuntza bultzatu eta listo, ez? Oso ongi bai, hola. Elitzake zerrein beharko. Venga, urrengo mozketa. Vale. Bakarrik, Bai. Laguntzari gabe. Hortxe. Oso ongi, bigarren egina dago, eta azkenekoa. Venga. Azkena. Eta orain, 3 fundatxo... Ba, orain badaukagu hor funda bat, 15ko funda badaukagu, montatuko dugu, eta ja, saltzeko ja prest. Zure, a ber, norbeit saltzen bada orain denara... Amaikan perren sinadura, eukiko du. Norbeit saltzen bada denara, saltzeko bat bazu orain. Oso ongi, bueno, hau ja soberan dago. Hoi soberakina, ez? Retal modukoa. Boixe. Itzalingo dugu? Itzali, ja, egina dago, oso ongi. Vale, oso ongi. Orain hartuko dugu, funda hartuko du, eta montatuko dugu. Venga, ba. Oso ongi, ba. Bueno, ekipo, Xabik eta Eduk indute bere lana,
nik neure parte txikia. Oso ongi, bai. Eta hemen badugu azkeneko emaitza. Bai, egina dago, ja, sartzeko dago, ja. Eta furgoneta barruan zelan geratuko litzateke? Bai, bueno, hau lo egiteko hola izango zen, baina, bueno, ja, eramateko orduan, doblatu. Eta, listo, ja, bueno, gehiago sartuko, eta ja beste gauz batzu sartzeko, eta erreztasun gehiago azu garain. Primeran. Aizu, Xabi, Edu, mil esker bihotzez zuen denboragatik. Jende, badakizue, hemen Iruña inguruan bazabiltzate, furgonetan dako beharra baduzue, kriston eskuak dituzte, osake, eskerrik asko zuen denboragatik bihotzez. Izan ongi. Erdin, egurra.